Mundu osoko 19 abesbatzetatik Errenteriako Landarbaso abesbatza da euskal talde bakarra atzo Tolosan hasi zen nazioarteko lehiaketan. Munduko koru onenekin lehian aritzea ilusio handiz jaso dute Iñaki Tolaretxipik zuzendutako talde gazte honetako kidek. Gogor lan egin dute eta sariren bat lortzeko itxaropena dute. Tolosako lehiaketan euskal talde bakarra izatea ilusioz eta erantzukizunez bizi dute Landarbaso abesbatzako zuzendariak eta kideek. Ilusio handiz jasotzen dugu hori, nolabait badalako oportunidade oso polita gure lana eta gure musika eskaintzeko. 45 lagun dira guztiak 20 eta 40 urte bitartekoak eta lan gogorra egin dute azken aste hauetan lehiaketarako abestiak prestatzen. Astean zehar parte hartu durantzako guzti hauetan, izan zilike 6-8 ordu izan daitezke. Beste taldeen maila oso altua dela eta badakite sariren bat lortzea ez dela erraza, baina itxaropentsu daude. Esperantza beti dago, bestela ez ginen joango lehiaketara. Oso korona datoz aurtengo edizio hontara, eta guk hoiekin nahi dugu. Guk orgoia nahi dugu eta beraiekin. Eta nola lotxa ondilik ez dakagun, sariri baldin bada, primera.